orain ez da lehengo kontua. Gauza bat eta bestea, egun batzuetan ez dugu egiten. Zina ez zuba gizuna, hori normala da zure adinean. Adina kontuz gero, ni lehengo sasoia daukate. Hori bezalako hanbinden da batekin jaikitzen ni egunero. Tia, Antxo, utzi arrokeriak, Ez dut erakartzen lehen bezala. Ja, da kontua da berak ni gero eta beroago jartzen nahuela, Martin. Hain da sexia, hainbesteko estiloa dauka. Pixa! Taska duintzaigu komuna. Benetako semea bahitz. Atzaparra sartuta, besteik espada. Baina komunoi desataskatuta egongo ben. Eskerrik asko. Ze? Baina saiatu nauk, atzapartxo honekin. Nik uste, orainalen asuntuak ere, jaitxe egiten digula, libidoa. Hola, zaitua. Zer dugu baskatzeko? Azalore? Zerretek jartzen duzu biti azalore, badekzu iztatela gustatzen. Guazen etxera. Ja, eta baskalondoan, sistatxo bat boteko dugu, Bai, eta telebistako txutxumutxoak aldu, ez da petzature.